Udal honek lanian dihardu adiskideatzearen bidean aurrera itxeko. Oroimena, aitorpena eta giza eskubideen urraketen biktima izan diren pertsonek jasan dituzten kalteak behar duten ordaina oinarritzat hartuta. Hola eta ez beste modu batian, itxiko ditugu iraganeko zaurixak eta sendatuko ditugu bakian eta bizikidetzan oinarritutako etorkizuna. Azken urteotan, hainbat ekimen egin ditugu biktimen memoria historikoaren eta bizikidetzaren inguruan. Biktime behar duten kontsiderazioa jasotzeko eta iraganean suertatukoaren memoria finkatzeko, derrigorrezkoa da gertatukoari buruzko egi osoa ezagutzea. Biktime guztiek, edozein izan da ere, erasotzailea merezi duten aitortza eta reparazioa jaso dezaten, eta gertatutakoa ez errepikatzeko bermea izan dezagun. Bide horretan, eta lehen pauso bezala, egi osoa azalarazteko aurkeztuko dugu azaroaren 7an arratsaldeko 7 musika eskolan memoria partekatu baterantz txostena. Puntu honetaraino heldu bagara gizarte eragile eta eragile politiko ezberdinen implikazioa lortu dugulako izan da. Azaroaren 7an aurkeztuko dugun lana burutu ahal izateko ere ahots guztiak entzun eta jaso behar izan ditugu. Ezinezkoa baita alde bakar batek denon kontakizuna egitea. Eta hemendik aurrera ere, txostena irekita jarraitzen duen prozesu baten partea denez, egin beharrekoa herritar guztien artean egin beharko dugu. Inor eta ezer albo batera utzi gabe. Animatu eta hurbildu zaitez. Animo zaitez eta hurbildu. Etorri zaitxe, azaroan 7.